Asko jokoan bibikotentzat, esan behar da, aurreko jardunaldin gorrik garaipena lortu zuela, bi leirek, eta horrek aukera emango liokela gaur garaipena eskuratu ezkeo zuzenen finalea sailkatzeko, uztaiak 12ko finala handi horta, eta urdinentzat ezinbestekoa izango da garaipen hori lortzea, bizik mantentzeko, eta aukerakin segitzeko final horren bile. Lau pilotari on kantxan eta giro bikaine partidu hau aurre ateratzeko. Sakea urdin eta Andrea prest lehen sake hori ateratzeko. Gaurkoan ilusio berezi ez, hemendik erratzutik gertuko den pilotari bat, aurten San Fermin torneo gabe gelditu dena, baina hemen dauketena ondoan, Atxaldeon Aroa. Atxaldeon, jera. Ongi. Gogotxu partidu hau ikusteko? Bai, hori da, barrenin gustora gaiko nintzen, baina, kanpotikan ere bai gogoakin. Askotan kanpotik erresago ikusten da, ez? Hor barrun gaudenen, tentsioa dela eta gehi olako txapelketa baten urduritasune horreten da, eta kanpotik dena erresago ikusten da. Bai, hori da, behin kanpotikan gaudela proiestuko dugu beraien indargune eta ulezik zein diren ikusteko, eta hola, bueltatzen garenin aurre iteko beraieri. Oso bitxi hasi ez, lehenengo tantoa bete-betekoa, urdinek oiduen bezala defensa lan bikaina inez, eta gaina, azkenen Andreak tanto ona lortuz ez. Nik uste beti esaten du Andrea eta Maite elkarrekin daudenen oso zaila dela ez, tantoa beraiei sartzea. Bai, gehien bat saren nuke gainera defentsan ez, daukitela beraien alderdi potentina, baina gainera ikusi da Andreak hor erki moztu dula eta erasora pasatzekin ere beraien arriskoa badaukitela. Bai, hori da ez, nik uste bikote urdine gaientzea zaila izaten dela zulo gabeko bikotea delako ez. Hor bixi-bixi biliagatik dena eramaten duen pilotarik dielako, eramaten duen pilotarik eta beti behartzen zaituelako bat gehiago ematea. Leirek ezkerrera, Maitek arazoi gabe atera, oskotzen aukera, berriz ere ezkerpareta bilatuz, Maitek ongi jaso, Leiren aukera, dejada txokoan, eta tanto ona ez, nik uste, hor ongi ulertzen duen, elkar ongi ulertzen duen bikotea dela Maite eta Andreana, baina egi dagoen zalantza induela ez, zein joan pilota horren bile. Bai, eta saren nuke Leire ere bai, bat ere lotxikan gabe ez, aukera dunin botatzen eta... Bai, nik uste aurreko partidune oso partidu ona jokatu zula, egie da, tentsio hori ezitzaio lan abaritu eta bere joku eintzula, gaina oso seguru ibili zela, eta hasiera ona eman diore gaurkoan partiduri. Oso gantxo ona ez, oso posture zaien indakoa, behibetik hartu baito pilota hori eta gantxo zoragarrie. Hasiera bikaine, gorrin eskutik, 2 eta 1 markagailun aurretik. Bai, urdinak seguraskire ez direla beldurtuko ez, gorrien hasierakin, baina, egia esan Leire batez ere goguakin, partidun sartzen eta hasiera polita. Ezkerpareta askokin, sakea, Leirek aukera, luze, Maitek ezkerparetara, arazoik ez lor Leirek, luzatzeko pilota, lauter dingurutik, Maitek altxa, Leirek berriz, Maite, zabalera, Leire eskubiz, eta, gutxitan erortzen zaio, bida txapelketan zeharrek komentatzen ibili gala hor eskuinekin oso ongi moldatzen den pilotari dela, izkerra izanagatik, baina goingoan bai, txegite bat hortxe pilatu dula. Baita hori ere bai importantia zaten da ez, askotan indaku kitia bino gehiago, gutxi galtziak ere bai asko balio du, eta korteseko partidun egia esan, bai Leire eta, bi Leireri horrek asko lagundu ziren ez, hasieratikan konstantik izan ziren, aurkarik bino gutxio galdu zuten, eta nire ustez horrek ere lagundu ziela 22
aietzeko. Bai, hoi da ez, han ustez, hobeki hasi zen irantzuetanen bikotea, baina gero egia da, sendotasuna hundi erakutsizula bikote gorrik ez, eta horrek eman ziola garaipena, eta sendotasunez hitz egiten nahi baga, gaurkoan zesanik ez, lau pilotarin eskutik, eta ikusiko da, zein den eraginkorragoa bai erasoan, bai defentsa lan hortan. Sona guain Leirenko songi moitu do pilota ez, eta azkeneko alegin hori oso ona zen, baina egia teknikoki oso jokaldi zaiezela ez, hor sota manoz berriz Zabalea bukatzea. Hasiera polite, jendeare animatu eta polite ikuskizune. Ratzuko pilotaleko ere berezie da, ez? Horre koiska batzuk ere badauzke paretantik ateratzekoan, eta ez da frontoi bat erresa dena jokatzeko, eta horrek ere pixkoa baldintzatu dezake, ez? Leirek txokora, Andreak altxa, Leiren aukera, ipareta, Andreak eraman, Leireri ezkerparetan sartuko zaio eraman, Andreak berriz Leiren aukera, Maitek eskatu, ongi atzeratu, gerri jota, Leirek bikain eraman, Maite, Zabalea, luze, Oskozek bikain bildu, txostan bile, Maitek eraman. Berriz Oskozen aukera, luze txokoan, Maitek eraman, Zabalera, Andreak jaso, Zabaldu, Andreak bildu, atzea Leirek. Leirek dejada txokoan. Bikaine ez, oso ongi txendun jokaldi da, baina aukera argirik ez zeuken ez. Hemen lau ingurun zeuzkelako hankak eta hortik dejada txokoan indun bezala itea, izan teknikoki oso zaie, baina bikaine lortu duen tantoa. Bai, hortxe txapa gainin ateri zio gainera, eta urdinak reakzionatu gabe gelditu dire. Zuk esan duzuna hasiera honetan ez? Zentzu honen, baina gorrik oso lotxagabe hasi diela esango nuke, ez? Bate beldurri gabe. Zentzu honen hortan, hoxe, hausart, badakite beraiek, denok dakiun bezala lehen komentatzen zinuna ez, urdinak bikote sendua osatzen dela, asko joka dutelako elkarrekin, eta batez ere defentsan lan handia egiten dutelako, binon egia esan gorriak ongi sartu dire, eta maten dunez, lan handia imarkote urdinek ere tantua inaltzateko. Dejada hona guain ez, Zabale? Eta nik uste aipagarrie dela Oskozen hasiera hau ez? Aurrekoan igual sendotasunen bidetik jozun, etzun gehiegi arriesgatu, baina hasiera honetan nahieran bukatzen nahi da, alde batetik bestea da bilki bikote urdine, eta egia da ematen dula, hauxe esan duzuna ez? Lan asko imarko duela eta ona, momentuz bikote gorrin erantzi hau gelditzeko, ez? Oskoz egia esan konfiantzaz eta hausart. Egia da, hasiera bestik ez dela, 4 eta 3 diztela markagaiun aurretik eta bikote urdinek zerbait balin badu defensa lan hori eta sendotasun hori partidu guztintzear, ez? Eta, ikusiko da, baina nik uste partidu egorra joanen dela eta tanto bakoitzek aurrea balioko dula. Maitek Zabalea, Leiren eskubie bilatuz, guain primera moldatu da Leire, ezkerparetan sartuz. Maitek eraman, beste aukera bat Oskozentzat. Earki moztutako pilota, Maitek ongi eskatu. Gantxoz, bikaine gantxoa, Andreak eraman. Golea Zabalea, Maitek dejada. Atzea berriz, Maitek, Oso ongi muitzen pilota ez, bai gantxo, boleaz, ongi atzeratuz, eta egia esan tanto izugarria jokatu du. Nik uste urdinek pixko ator
saren harrapatuta dauzkela pixkat Leirek, ez? Egia da nahiko horren gelditzen zaiola pilota, eta nahi eran da bizkila, pixkat pilota hau aldatu, ikusita pilota hau osongi sartzen zaiola Leirei eskun, edo luzexeo jokatzen saiatuz, behintzat zulo hortatik ateratzeko, ez? Bestela, bueno, erasoan momentu honetan nagusi da, eta tanto eharra pilatzen nahi da. Lotxagabe, ez? Esan du hasieratik dabilela, eta guaine gantxoz saiakera oso nahinagatik, kanpora joan zaio. Baina, bueno, nik uste bikote gorrike neurtu barko dula, ez? Pixkoat, egia da urdinek 22. tanto arte txik ez duela hartuko, sendotasun hori nabarituko dela beti kantxan, eta, bueno, partidu luzen, igual garaie atera jazkela, ez? Bai, hori da, gainera komentatzen ginuna, guainikan 5-4 doazi, eta markadoriri begitzen badiogu, maten dunez gorriak aidire hor musikai hartzen, baina, bueno, tanto bakarreko aldea daukite ere bai, eta, bueno, hor kusten da ere bai. Beraien joko egiten segituko tela, eta, bueno, Leirek hor erasoan ongi, baina, bueno, ja faio gehiago do pilatzen batzuk, bueno, markagaiun ere bai hortxe egongo direla. Hori da, eta gero ikusi beharko dare hori, ez? Hasieran hain ongi asmatuta normala dare segitzea, ez? Erasokor, hain erasokor, baina igual, bueno, defentsan estutzen baditu ere, gero, bueno, dena ez badateratzen goengoan bezala, ez? Hor pixkoat gero ja taktika aldatzeare, bai, ez? Eta tentzunez, gorrik hauek izela edo, bueno, bintzat ikusgarri got alare markaiun bosna berdinduta daude. Jendea pilota gozez, hementxe berdinketa daun bakoitzen txalo inez pilotariri, eta egia esan gozaba da, ez? Erratzura beti etortzea olako giroakin jokatzea. Leirek bildu, Anderean aukera, atzera, Leirek ongi, Maite. Pixkoa gainea etorri zaio, berriz Leirek aukera, txokora osongi, Andreak jaso, osko zen aukera, beste aukera bat, Utxo, eramando Maitek, bipareta, Andrea iritsiko da, atzea, Maitek, gehiegi zabaldu do eta kanpora. Ikuste, bikote urdinek, hoi baino aurrea xeore bada hola jarrita, ez? Egi da asko moitu itola Leirek eta txoko hori zaindu behar dela, baina, bueno, atzare botatzen badaki eta goengoan bezala harrapatu ezak ere, ez? Bueno, pixko eta aurre xamarren da hola, eta horrek, bueno, batzutan hoxe, ere egiten do, ez? Goen bezala, gaizki sartu izana. Eta bai, orokorrin oskoz oso ongi mugitzen pilota, oain ere defentsa honai direiten urdinak, baina, bueno, Leirer ikusten zaio aurretikan hor gogoz, pilota mugitzen, eta, bueno, pilota zalik hori ere bai eskertu egiten du arintasun hori. Anderean aukera, txokora, Leirek arazoi gabe, Maiteri asko baztertuz, Leire galean hon aukera. Beti Leire esaten du, baina bidien kasun guain gaurten gauzet zailo die, bai, eta bizenakin komeni, baina askotan izena esan dare, bit baitie Leire kasu hontan. Zabalea, oskozek boleaz. Galeano, dejada berriz txokoan, Anderreak eraman. Dejada Zabalen, Anderreak jaso. Zabale indarrez. Andereak berriz jaso. Maitek eraman. Pixka jokoa lasaituz, Maitek txokora. Bipareta. Eta ongi etxitako pilota berriz, baina, bueno, ja bada bauzkere bitxa bara botata,
eta hoxe ez, gainen izaten edo azpin izaten alde hori, eta bueno, urdinentzat arnasgune txiki bat, ez? Baita, hortxe daude, markagailun seina, eta azkenin komentatzen ari garen, gorriak pilota gehiago badute ere bai hor erasorako, urdinek beti bat gehiago matera behartzen dute, eta Maite ere iruditzen ditu saiatuko dela mugitzen ez, ongi aida bera ere bai mozten, pilota zabaleratuz, eta gorriek lanago gotik imarko dute ere bai aurrera tanto gehiago atetzeko. Bai, da urdinek beti hori duen pazientzi hori nik uste bukaera arte eukiko duela, eta batzutan, bueno, gaztetasun hortan ez, nolako jarrera hartzen duen bikote gorrik. Maitek zabalea, Leire eskubiz, ongi. Maitek berriz dejada zabalen, txostan bile Leire, dejada txokoan. Leire kaltsa, Maitek beste dejada bat. Bikaine ez, oso ongi indako dejada. Egie da, bueno, nik uste asko aidela sartzen aurrekalde hortan, eta igual komenizaioa pixkoa joku gehiago luzatzea, baina orain ongi botatako dejada baten aurren zer esan. Bai, nik egia esan pentsatzen un azkeneko pilotaka dago, aprobetxatuko zula pixkot pilota hori ez, luzatu eta atzeratzeko jokua, baina bueno, egia esan artista hutsa da eta oain ere bai demostratu goleakin bakarrikan ez, dejada errak ere bai botatzen badakila. Leire gatzea gerri-gerren jota. Maitek oso ongi baztertu pilota, lauterdi ingurura, ongi. Maite pilota mozten saiatu, ezker pareta gehiekin. Berriz aukerako pilota, pixkoa zabaleratuz. Leire hor ezkerrakin arazoi gabe. Txokora osko zen ezkerraren bile. Andereak aukerako pilota izan dezake. Ez dio zerra hundikin pilotai, galean hau bai, zabalera, Maitek dejada zabalen, Oskozek bildu, Andreak atzea, Oskozek dejada, Andrea bildu, txostan bile, Maitek pilota, aukerako pilota, atzea gerri-gerin jota, jota manoz Leire bikain, Maitek dejada txokoan, Leireke bai, Maitek atzera, pekto pixkatekin, Maite aurrera bide, baina bueno, ongi moldatu da botela izterren. Oskozek dejada txokora ezea para barkatu. Ja, hirugarrena badauke, egie da hor pixkoa suerte faltan dabiela, ongi botatako jokaldi hoitan. Bai, gainera txapara, joan zaizkio, hortxe larri. Oso ongi indako jokaldik izan diegi esan, baina bueno, txapara joan zaizkio, eta bueno, hortxe ez, nik uste lehen esan duen sendotasun hori pixkanaka gaientzen hasi dela aldean markaiun txikie da, baina jokun agintemakile gorrik ematen bazunne bazeukeala, hoxe, momentu honetan 8-6 bikote urdin aurretik. Maitek eskatu, pilota biltzen saiatu da, Oskozek zabalea, Andereak bildu, Leirek ezkerrez, txapazpira. Gutxitan utxe egiten ikusten du Leire ez, normalen olako pilotak oso ongi hartzen ditu erasoan, eta nik uste guai momentu ona gorrik deskantxue eskatzeko. Bai, hori da, ja, 3 tantoko aldia, ja, partidua, bueno, eskapatzen ez, baina, bueno, komentatu bezala beraiek egonta gehien bat erasun, 3 tantoko aldia atzetikan momentua proposa gelditzeko eta gero berriz ere partiduri ekiteko. Bai, nik uste horra beraiek aurretik hasi die, oso ongi sartu die partidun, oso erasokor, giro
hasierako giro hontan ez, nik uste pixkoat horrek auspotuta oso bixi eta erosokor, baina konturatzeako bikote urdine bere lan ainez, 9-6 aurreatzearen lortu due, eta horrek behintzat psikologikoki eragiten du, ez? Zuk uste ez badena iten duzun hortan ez, eta alare balin badikoa, hoxe, atzetik balin bazoaz, horrek eragin dezake. Beti ikusten du horre Leire Galeano natxe botillero lanetan. Osongi ikendu lana da egia esan eta beti aholku honak ematen. Eta nik uste momentu honeko aholkuk izanen diela, ez? Bikote gorrik berak ere badaki, hasieran esan du ez, gaur garaipena lortu ezkeo uztaien 12ko final horta sailkatuko liekela eta badaki partidun garrantzi ezein den, ez? Eta gainera beti botillero bate eman ditzaken aholkuk onak zaten dire, ez? Kantxabarrenin askotan, nahiz taiakin igual gutxio faiatu barro, eutxi bar, beti kanpotikan begi batzuk eukitzik ongi tortzen dire, eta, segura eskire Galeano natxak aholku ona mantzanen dizkiela. Andera berriz sakera joatek prest. Leire bikain atzeratu. Koiskatxo bare jo dota hor Maiteri asko baztertu zaio. Leire oskotzen aukera. Ezkertzearra. Andreak bildu. Txostan bile. Atzeratu, gerri jota. Maitek ere bai. Lauter dingurura. Leire txokotik txokora. Maite pilota etxi. Oskozen ezkerran bile. Andrea. Hor, bipareta igual nik uste saiatu dela iten, hankageldin jodo, eta nik uste bipareta iten saiatu dela, ez? Hor, aukerako pilota zeuken, eta nik uste azken momentun biparetara bota naizula. Eta Andrea gainera normalin pilota kada horiek aprobetxatu itentu, normalin gutxi galtzen duen pilotaria da, haingun txapazpira joan zaio. Oen gorrik, pilota aldatzeare erabaki duen, ikuste bizixegoan bile joango diela, ez? Badaki ere indarrez batez Leire asko zegoa pilota ematen badio minin dezakela, eta igual golpez freskoxio, ez? Bikote gorri eta horren bilen ikuste pilota bizixegoa aterako dula goengoan oskozek. Txostan bile, Andreak ongi eraman da zabaldu. Leirek zabalea, Andrea bildu. Leiren ezkerran bile, eraman, erdi utxen, Maitek eraman. Berriz txokora, Maitek zabalen dejada. Oskozek eraman, Maitek txokoan. Leirek eraman, Maitek atzea, sotamano. Leirek airez eraman, Maiten aukera. Atzea, boleaz. Andrea moztu. Eta pilota zali gozatzen, tanto ere. Nik uste pelotak realde handik ez dula ezain bizi ez, eta hori lau ingurun dabiltzen nor baino nor gehiago zeinek tantoa bukatuko, eta tanto guzti oso politek ikusteko. Atzea. Andrea bildu. Leirek txokoan, txostan bile. Ezker pareta kutsu du gero pilota horrek da. Hor, egie da, eta askotan gertatzen nahi zaio Maitei berai, ez gaude ohituta ezkerran kontra askotan jokatzea, eta hor ezkerrez jartzen denen ezkerrak toki asko behar izaten du, ez? Gorputze asko irikitzen du zabalera, eta hor toki gehiago behar izaten du, eta hor tupustiten dabil Maitekin horregatik, ez? Ezkerra, ohituta ez gaudelako, ez? Eta egie da, posture ezberdine dela, eta toki gehiago utzi behar zaiola, ez? Eta ez eroso ere alde hortatik ikusten da.
Bueno, eta martxa honetan, pilotaka da askoko partidu eta luze joango dena, ez? Esan nahi bixi-bixi da biltzela, baina guainik markagailun 8 eta 9 dizten honetan, asko luzatutek ere partidu eta gortu, ez? Andreak pilota zaieraman, Leiren aukera, ongi atzeratu, Maite Gantxoz. Leirek bipareta berriz, Andreak ezin. Hor, espero minik ez hartu izana, ez? Hor, harri horren kontra, bai. Pilotaka da hori. Eta, egia esan berare txuitxun joan da hor Zabalea, eta harri horren kontra, golpea hundi xamarra hartu do, ez? Eta, oso gutxik ejatzen den pilotari edo Andre esan, ohituta daulako defentsalan ikaragarrin ibiltzen, orduan, hor mine nabaritu bado, seinale, golpea hundi xamarra hartu dula. Hori komendatu barrun, ez? Norbait, ohitua baldin badago hor lurretikan pilotaka da zaiak eramaten Andrea bera dela, eta espero ez dela oso larria izango, baina, golpe txarra bai hartu izango dula. Bai, hori da ez, ohituta gaude hor itzulipurdika ikusten, eta, desente kejatu da, orduan, behintzat partidu seitzeko eragozpenik ez dauken, eta honek bikote urdineri ez zion eragiten, ez, eta bereziki, klaro, Andreari, ez. Eta, zanden tanturi begira, oskoz berriz ere hausart, eta jokatu bota barzan dutu ez da zan tantun barrenin bere botadun lehenengo bipareta, baina, azkeneko hau egia esan asko zabaleratu da, eta arruntongi botatakoa. Bai, gaina, efektu desente mandiola esango nuke, ez? Hor Zabalen asko zabaleratu da, eta gurpi jaundikin indako bipareta zoragarri Leiren eskutik. Zabalea, Leirek ongi bildu, Maiten aukera. Leirek jaso, Andrea, Zabalen, Leirek eraman, Maitek eraman, berriz ezkerpareta horren bile, Maitek ozta eraman, beste aukera bat, dejada txokoan, Maite jaso, guain Maitek aukera eukiko do, Zabaletik Zabalea luze, Zabalea, bolea, Andreak atzea, ezkerrez, txokoan berriz, Andreak eraman, Leire, Zabalen, Maitek potera, zera, asko aida gortzen partidu, azkenen egida pilotaka da asko ematen nahi diela, eta, bai, arraroa ez, Maitek hortik dejada saiakera hori askotan egiten do Zabaleko dejada hori, baina da hankak oso atzen zeuzkela, ez? Lauterdi ingurutik hor Zabalea dejada egiten saiatu dela, eta, oingoan etzaio nahi bezala atera. Bai, tantua gainera luzia zoaien, eta hor kusi du hor zulotxo bat, hor tantu egiteko aukera, eta, normalin olako pilota galtzen ez batzu ere, oingun txapazpira joan zio, eta esaten da, baina, deskantzu hartzean duen garrantzia ere bai hemen ikusten da ez, bedetzi 6 olako zerbait zoazin uste dut deskantzora, eta, azkeneko lautantu gorri hori dire, eta, ongit horri zaiek kaso honetan partidua gelditzea. Hori da ez, zuk esan duzun bezala bederatzi eta 6 atzetik ziztela momentu honeko deskantxu eskatu du, eta, 10 eta bederatzi aurretik jartzea lortu du, eta kontrara igual ez, beste bat ingo balue bikote gorrik, igual mesede urdineke deskantxu bat eskatzea. Ikusi beharko da, Andrea, ez? Hor nahiko arpegi, kexa arpegik indabile, ez dakite, zule da mine hartu izana, ez? Leire gehiagi joan zaio hor kanpora, baina pixkat kezka, arpegi pixkate Andreari nabaritzen zaio.
golpe handia hartu du azkenin hor Zabalek hortan, eta bueno, kusko dugu aber oain urrengo tanto hauetan buelta ematen dion, eta aber ez den horren bestekoa zen. Iedan eskagorra dela ez, eta bukaera arte basaiak erainen dula, baina bueno, espero du min gehiegi behintzat, eta belaun horrek, nik uste belaunetik kejatzen dela, eta ja seitzeko modun den. Bai, berriz oso ongi moztutakoa, baina ja badauke ez, nik uste 3. txapa dela, oso ongi etxi du, baina txapan ertz hori berriz jo du. Bai, gora indu pilota gainera orduan beste txapa bat, bai. Eta gainera botatxun 3-4 horiek ere bai, lehen komentatzen gehiuna txapa, txapa jout, ez dire askoz betiko joan, eta bueno, hor txai da tantua egiteko ere bai, bueno, milimetrora saiatzen, eta oso partidu gorra eta bete-betekoa, ez? Partidu erditik aurre batzutan partidu gure hautsi ikendi alde batea edo beste ikusiko du ze bide hartzen duen, baina egida momentuz oso gorra eta oso parekatu edila. Bai, eta zaila ere bai, ez? Esateko ez dakit, bikote bat biek ere bai hasieran bezala ikusten txut, tantu kortxe, markagaiuk egia esan ongi islatzen du nola badoazin, eta bigarren erdi hontan aldaketa egoten den edo sintonia benin segitzen duten. Bai, hor ikusko da pixkoatea bikote gorrik ez, temple hori mantentzen du, nik uste beti dela zaie Andrea eta Maiten kontra temple hori mantentzea ez, aztentza pixka gehiago ajustatu nahien osongi defentsalan hori osongi egiten duelako eta askotan zuk utxe egiten duzula ez, eta hori behin baino tantu baten baino gehiotan ikusi duk bikote gorrin aldetik asko ajustatu behar hortan bat txapara edo txapazpira joan izana, eta ikusiko hemendik aurrea ze bide hartzen du. Leire ezkerrez, txokoan deja da, Maitek eraman. Andrea Kosta eraman, ezkerrez oskoz, ongi zabaldu, arazoi gabe jaso, horrezti elkar ulertu, Maitek aukera, deja da txokoan. Ikuste, Andrei, bai, pixkoan aritzen zaiola ez, pixkoat partidutik atea bezala inda Maite ikusten du asko jokoa, baina Andreak, pisue, esango nuke Maiteri utzi diola, eta, momentuz Andrean, defentsa lan horrekin nahikoa ez, partidun, hor seitzeko eta horretik joateko, baina Maite berare asko kargatzen ez, partidu guztintzear. Sake ona, ezker paretan bosterdi ingurutik Leirek eraman. Maitek ongi eskatu, ongi atzeratu. Bosterditik, Leirek txokotik ezker pareta bilatuz. Eta oso ongi sartutako pilota, hor. Maiten ikuste gorputze oso zuzen dula joan dela pilota horren bile, baina errepikapenen ikusiko du, baina ikuste ez diola giro osoik eman, eta hor oso zuzen jo dula, eta egida pilota oso ongi baztertu dula Leire berak. Tentsioaren abaritzen da kantxan, beti txapelketako partidu, San Fermin torneotako partidua dela kontuan hartuta, eta, sari ere haundi xamarra, labriten finala haundi hortan egotea, eta nik tentsio hori lau pilotaringan nabari dela esango nuke. Bai, gorria gainera hau irabazi ezkero hortxe lortuko lukete txartela, urdineko haindikan ere bai irabazi inbar, ze galdu ezkero ja gorrina izango da, beraien taldeko buru beraiek ateraiko baitziren, orduan nahita ezkoa daukite bibikotik ere bai, 22 aietzia txapelketan segitzeko. Pilota kada zaiera mandu hor Maitek. Sona deja da Andreana txokoan, ona. Eta orain bai ez usten harrapatu dolan ikuste Andrea berak, ez? Hor Leire atzeak hasi joan,
eta ezkerrez txokoan indako dejada oso ona, ez? Azkenen, bueno, Zabalea biden jarri do eskoz bera eta Andrean eskutik tantona, eta bueno, aldea txikie da momentu honetan, arrisko dauke guaini partidu, baino markagailun guain arte partidu guztintzea rehonesten alde hori, ez? 3 tantoko aldea badare. Bai, justo esanen nuke hortxe, ez? Deskantso hartuten hortan ere bai, ez? Oker ezpanago bai eukitela 3 tantoko hori, ez? 9-6ko hortan, oain ere, eta bueno, tanto hau urdinan aldera eroriko balitzeke momentu hona zanentzen gorrientzat ere bai gelditzeko. Oskozen aukera, moztutako pilota, Maitek eskatu, ezker pareta bilatuz, Leirek atzea, Maitek Zabalea, Oskozek bildu, ezker paretan ongi sartuz, Maitek altxa, Galeano, Zabalea, luze, Andreak sotamanoz, Leirek Zabalea, Andreak txokora, Leire bildu, Andreak ere bai, Zabaletik Zabalea, Andreak atzea, Leiren aukera, ongi atzeratu, Maite ezker gantxoz, atzea Leirek, Maite sotamanoz, beste aukera bat, txokoan dejada, goingoan txapa gainen, ez? Horre izan ditu pare bat, modu beren jo ditunak eta txapara joan zaizkionak, eta goingoa ere etzun asko behar, ez? Oso txapa gainen indakoa izan da, baina bikaine aldi bere. Bai, Maite ere bai hortxe ezagon, eta alai marrazaukin ere ustez tantoa atetzeko, eta ongi muitzen ere bai gorria, bueno, lauek esango nuke, baina gain ere bai pilotakadak ez denak leku igualera bota, azken aurreko nire atzera bota du Oskozek berak, eta gero ongi bukatu du hor xokuan txapagainin ederki moztuz. Ba, eta nik esango nuke lau pilotariko songi jokatzen nahi diela, ez? Ez da pilota leku erresa, hasieran esan du, koska desente ditula eta lurretik batzutan ez dela nahi eran ateatzen, baina bueno, oso partidu politi eskaintzen ari diela, eta bueno, bat ez ere hoxe, ez? Gorrin gaztetasun hontan olako partidu eskaintzea olako bikote sendo baten aurren merituzkoa iruditzen zait, ez? Bai, nik hori ere azpimarratuko nuke, ez? Hasieran ere komentatu dut, eta Korteseko partidun sanen nuke konstantik zantzirela, erregularra partido guztin zehar, Etxebeste eta Mendiburu bisigo hasi baziren ere bai beraien martxan segitu zuten, gora bera askorik gabe, eta bueno, horreri eutxi zioten, eta bueno, gaur kusten denez ere bai, jakinik aurrin bikote veterano bat, defentsa handiko bikote bat daukitela, gaztiak zanarren kusten da, bueno, hortxe daudela, hausart, zentzu honin samezela lotxagabe, eta bueno, tanto bakarrera jarri dire berriz ere, eta partidua bete-betian. Ba, nik uste horrek beraien aldeko, ba, bueno, gauza asko zateiola, ez? Gazteak izanagatik pilotalekue lepo beteta giroa San Fermin torneoko finalerako txartela jokoan eta olako, bueno, jokoakin eta beldurri gabe jokatze horrek, ez? Tentsioa ba erabat askatuta, nik uste ba oso positiboa dela, ez? Bait, ez da erresa gainera, ez? Ematen du hori, baina bueno, zu komentatutako faktore guzi horik tentsio bat eragiten dute, eta bueno, beraien kasun zango nuke oso ongi kudeatzen ari direla, eta bueno, ikusi da guain ere bai nola bukatu duen tanto, ez? Indako tanto asko, eta egia esan zoriontzekoa hola. Nik horre, pixkoat Andrean ibilera ikusita esango nuke pixkoat oinazekin badabilela, ez? Ezakitzen puntutaraino eraingo dio, baina bueno, azkeneko defentsa lan hontan pixkoat erasana ikusit ohi dunen, baino mugimendu baldarxegoakin, ez? Normalen oso azkar moitzen den pilotari da, eta nik uste hor kostatzen ari zaiola pixkoat belaun horrekin, eta ikusiko du, ez? Horrek psikologikoki ere zer eragin edune, 14 momentu hontan klabea da partiduko zati hau bera, eta ea ikusiko da, ez? Geldi hauta gero ze gertatzen den. Bai, gainera pilotari gogorra da, ez du pilota, bueno, partidua hola eta hola utziko, baina bueno, horrek ez du esan nahi balitekela sufritzen
ari dela ez, eta bueno, ez diola tantun zehar mugimendu behar bezala itia uzten, eta bueno, ikusiko da behar, oain ere ikusten da hor da bilela belauna mugitzen. Bai, nik uste bihurritun bat edo nabaritu dula, ez? Egi da, txapelketa binakakoan ondoren edukizula hor lesio txiki bat eta fisiolanen ibili dela, eta nik uste hor golpatu duen hortan zerbait nabaritu dula, ez? Horre ikusten dare mugimendu egiten behintzat zerbait nabaritzen dula, eta ea, nahiko ginuke ez, oso partidu politia dijoa, eta ea, maiera hontan gehiegi erasan gabe ibili dezaken, ez? Eta, tentsioa esan du ez, guain zer esanik ez, 14 marka gaiun, 22 gero eta gutxio falta da, eta asko jokoan ez, biek badakie zer daun jokoan, presio gehiago igual bikote urdinentza, ze gorrik galdutare eta tante hona inezkeo, azkeneko partidun zaino golieke eta aukerakin, bukaera arte, baina urdineke aldi beren badakie gaur galdu ezke aukera gabe gelditzen diela ez, eta, hemendik aurreako tantoak aurrea balioko due. Aitek Zabaletik bildu. Andrea. Zabalera. Leirek Txapazpira. Bai, nik uste horrez, ezkerrakin jarri badare eta nik mugimendutan bai antzematen dut lagoengoan ere Andreai ez. Hor nahiko kontu zabil hanka horrekin eta partiduek gehiegi luzatzen bada eragine izan dezake eta seitzen duen. Hankak askorikan mugitu gabe indu pilotaka da horren erasoa, baina egia esan ongi zabaleratu du eta gaizto jarri dio osko zeri pilota eta egia esan bikotetan hobenetarikoa dauki horratzin bere ahulezi momentu honetan sentitzen duen ahulezi hori konpentsatzeko eta ez du dudarik iten oita birarte, borrokatu benpin, borrokatuko dutela. Aitek atzea. Leirek Galeanok eraman. Maitek moztu. Oskozek lagunduko dio, ezkerpareta ongi bilatuz. Maitek atera. Leirek Zabalea. Maitek ongi eskatu. Txokoan dejada. Nahiko altue, Maite sotamanoz. So aurren da bile Maite ez. Ikusten da hor denak daudela sartuta eta guain tanto osona Oskozen aldetik. Oso sartuta ikusten di hor aurren ez. Nik uste egia da, beldurre duela, jokalditan oso ongi da bilelako. Leire baino pixkoak geixio, bikote urdinentzat komenliko litzakela pixkoak geixio luzatzea pilota, ez? Partidu hasiera momentu baten esan du hor saren harrapatuta zeukela Leirek, eta ematen do txampa hontan berri zen lortu dula Oskozek bere terreno hortara eramatea, ez? Bikote urdine. Bikaine pilotaka da, gerri nota Galeanok bikain erantzun. Maitek atzea. Leirek eraman. Nik uste Andrei asko nabari zaiola guain, pilotaka da bakoitze sufrikario bada, horrez zin moitu zabiela belaun hori. Eta mugimenduta antzematen zaiola.
Leirek maten duenez ere igerri indio eta berari aidaera bat ez, pilota botatzen, baina bueno, merito haundi ere bai Andreana, hor pilotakada horiek eraman izana. Bai, ikusten da hankageldin jokatzen nahi dela, eta bueno, behintzat eraman bai, baina pilotari gauza hundik ingabe ez, eta hor nabari da momentu honetan minekin daola, eta hor bikote urdineko lana zaiek eukiko lehen hori ongia izen bikote gorria, baina guain gauzek zaiego guainik Andrean belaun hori hola daola ez. Bai, eta pena ez, egia esan partido errak usten eginen, ederrak usten ari gara, baina bueno, betire pilotari bat, bueno, minez dagonin, eta guain gainera ikusten zaio, ez? Hanka kolokatzeko nahiko lan, gainera belauna komplikatua zaten da, eta bueno, aber nola joaten diren hemendik aurrerako tantuk. Bai, batzutan lesio txiki badenen edo bueno, gorputzek nahi izaten do, ez? Saiatzen za, baina gorputzek buruk beste agindu bat emate izo, ez? Eta hor otentza berakin borroka, baina nahi gabere buruk agindu hori ematen dio, ez? Mantxo xo joateko hori, eta olako norgehiako baten gero kantxan nabaritzen da, ez? Dena den partidun osko zen lana nabarmentzen eginen ez, lotxagabe delako eta tanto sona lortzen, baina beti bezala galean otaz ez du asko hitz egiten, baina egie dena da ikaragarria dela partidu guztintzear erakusten du sendotasuna ez. Partidu asko eta asko pilota bat galdu gabe edo bakarra galduz bukatzen do, eta nik uste hori benetan aipagarria dela. Lehen hoxe hain nintzen pentsatzen ez, osko zai dela hor pilota mugitzen, baina bueno, aukera ere mugitzeko baldin badu, atzin ere bai sendotasuna irausten dion pilotari bat dun seinale, eta bueno, oain kusi da ere bai ongi luzatu eta pilotaka da ona matez gain, defentsan ere bai nola haietu den hor, xokoko pilota hor dara, eta gero azkenin berak akitu dula tantua. Hori ez bakarrik erasoan ez, defentsan bueno, ikaragarri da erakutsi duen maie, oain hor txokora iritsi den pilota hortan, eta gaina zaie jarri ez, eta momentu honetan ikuste gorrik aurretik markagaiun eta psikologikoki ere esango nuke pixkoa gaineza hartuta ez. Oskozek nik uste bakila ez, Andrea asko sufritzen nahi dela, eta goin asko jokatzen nahi zaio hor Zabalen, eta bueno, Andrea hankageldi nahi da, eta nahiko aideiten ez, defentsa, baino egie da naharitzen zaiola. Bueno, guain arras pixkoat hartuko do bikote gorrik ez, hor, bueno, defentsan Andreak nahiko indor, eramandako pilota hoikin, eta leirek oparitxo bat, batzutan aipatzea besteik, eta askotan gertatzen da ez, aipatzen duzunen zerbait orduntxe utxegit ema pilatzen dula, eta holaxe izan da ez, eta bueno, emozioa bintzat markagaiun bai, 16 eta 17 urdinek atzetik, eta bueno, 22 arte ematen doa emozioa izanen dula ez. Deja da bikaine ez, hor leirek. Ikuste badakila bikote gorrik horre aurren Andrea ezinen da bilela, eta bueno, dena aurren bukatzen nahi du, eta gaina oso ongi ateratzen nahi zaio ez, gaina matematikoa da botadun deja da hori. Bai, ja badu bigarrena edo hirugarrena olako dejada botzen dula hor ezkerrez,
Eta, bueno, oso ongi botaria zan da, baina, bueno, Andre ez da bitu ere egin, eta, bueno, hor ikusten da ona zan da galean onde jada, baina, bueno, Andre ere bai puntxun egongo balitz saiatuko litzeke eramaten, eta, bueno, eraman ez dakit, baina, bueno, arrankada hori benpin eukiko zuen. Bai, pena izan da ez, nik uste horre momentu klaben mine hartu dula, eta bizkoa baldintzatzen nahi dela ez, Maite Inalak egiten nahi da oso aurren, kokatuta da horre, launtzeko defentsa lan hortan, baina, bueno, hanka geldi nahi da Andrea, eta badaki, ez, bikote gorrik hori eta ikusten da ez, asko bilatzen duela momentu honetan zabal hori, eta alare, bueno, 18-16 eta enbesteko alde igre ez markagailu. Zabalea luze, Leirek atzea bikain. Utxo eramandako zaie eramandako pilota. Txostan bile, Maitek eraman. Eta bizi, detentzio esko zeri pilota eskutik. Nik uste guain, berak uste baino hobekixo atea zaiola ez, txokoan nahi zula, baino esango nuke geixio, berak uste baino geixio erori dela pilota hori ez, ez dakit hori bilatzen zu, baina bueno, egia da nik uste guain urdinek atxedentxo bat eskatzea izango lukeala hoberena, eta bai, nik uste ongi eskatutako atxedena dela. Burumak urxamar guain bikote urdinen ikuste Andreak badakila hor zindiola gehiegi lagundu. Eta hor minekin jokatzen nahi dela eta Maitentzat oso lan zaiek ez. Bikote gorri ongi nahi da, oso ongi asmatzen nahi da hor aurren erasoan eta erabat gaienduta hor aurren zaie da ez. Kontra erasoan zerbait inalizatea eta zaie momentu honetan egoera hortatik ateratzea. Hiru tantoko aldea markagailu eta hiru tanto gorrik behar dituenak ez, finala handi hortan eoteko. Beraiek ere hori jakitun izango die eta tentsio handi azkeneko tanto hontan ez. Aldetxoa polite dauke 22ko biden eta kudeatzen jakiten badue basarie handie. Bai, urdinak hor saiatuko dire ez, alikta zaien jartzen gorrieri 22 jetzeko, eta bueno, beraiek zateko garaipena lortzen dutena, baina bueno, egia esan zaila daukite batez ere Andreari hor nabaritzen zaiolako, belauneko golpe hori, eta bueno, kusko dugu ja, bukaera hontan nola erantzuten duten. Nahiko burumakur ikusten da ez, nik uste bai, kezka oso matzen zaiola, baina bueno, badaki ere bai aldi beren partidu aurrea atera nahi balin badua hortzak estutzea tokatzen dela, ez da besteik, bai, koixka baten jota, pilota horrek berako joera hartu dula, eta bueno, suerteko tantoa bikote urdinentzat ez, hor koixka jota sobera indulako pilotak, baina bueno, falta izan da. Eta esperantza, bikote urdinentzat ez, naiz eta koixka jota izan, bueno, berdin balio izaten do tantoak, eta segi beharra. Bai, pilotak hori du ez, askotan igual 50 pilotak da behar zaten dire tantoa lortzeko, eta gero beste batin bakar bat, ontzakoa den bakar bat bere gabe, tantuk balio iguala dauki, eta bueno, emozioekin segitzen dugu. Hor pixkoat nik uste aurrena dude indula ez, eskubiz hartu ezkerrakin jarri eta azken momentun zula gorputza ongi jarri eta erori intzaiola pilota ez. Momentu txarreko utzi egitea, gutxitan ikusten die olakoak ere Maiten eskutzik eta bueno, hoxe ez.
hogei eta 17, bitantora bikote gorrik final handi hortarako txartela. Bai, momentu txarreko utxe egitea ez, azkenin hortxe zaukin, eta bueno, ja partidu bukera dela kontun hartuta, baina bueno, beste tanto bat jokun eta berze pasatzen den. Zabalea luze, Eskozek txokora, txostan bile eta tanto. Buruz, osongi, oain osongi bilatu do bazekin hortzuloa zehola, eta ez da dejada normal bat itea joan ezkerpareta horren bile joan da, eta oso ongi lortutako tantoa. Eta bueno, gorrik 21 eta 17 aurretik, eta tantotxo bat txartel hori, preziatu hori eskuratzeko. Eskozen aukera, txokoan berriz deja da, Maitek bipareta, bildu, bolea Zabalea, itekatzea, bolea, beste aukera bat, deja da txokoan, Maitek eraman, hor nik uste duda induela ez, Zabalen izango ote zen, baina nik uste kanpoan, baina nik uste ala zela, bueno, hemen dipintzat ala ematen zuen epaiek ez hor laikoik eman, baina gero Maite hor berdi behide gelditu da zalantzan, eta bueno, garaipen oso ona bikote gorrintzat eta kezka aurpegi batez Andrean eskutik ez, hor belaun hortan nabaritzen da, nabari da mine daukela, eta pena izan da ez, oso partidu ona ikusten eginen tikitaka bizin, esan duen bezala partidu hasieratik bikote gorri oso lotxagabe, gauzeko songinez, eta urdinek dagokion sendotasunekin ez, eta bueno, egie da amaieran baldintzatu dola Andrean belaun horrek, baina kontrara bikote gorririren merituen kenduko partidu oso nahi duelako, songi jokatu duelako eta merezitako garaipena lortu duelako. Bai, hoixe, zuk sandakoa ez, gorriek beraienan segitute, hasieratik bukaerara nik hori nabarmenduko nuke ez, beraien erregulartasuna. Eta, bueno, pena zan da urdinek ere bai hortxe beraien sendotasun hori irautxitelako, bineon Andrean golpe txar horrek eta belaun horrek, pues, zuk san bezala asko baldintzatu dulako batez ere partidun bukaera. Bueno, guain protagonistak harrapatuko ditu lehen bailen, ea ze sentsazio dauzkan lau pilotarik eta gero elkartuko gaberez naroa. Bueno, bikote, egia esan partidu haundiei jokatu zue, kanpotik ikusita eta zentzu honen oso lotxagabe ez, asko zinuen jokoan, final haundi hortako sailkapena eta azteko zorionak, ja bi partidu irazita final haundi hortan zautealako, ez dakit barrutik nola bizitu duzuen. Mira esker haunitz oso gogorra izan da, Maite eta Andrea arrasongi gaitu dire eta oso partido gogorra, egi harteko. Leire, oikoa duzu sendotasun hori erakutsi duzu beste behin, egia da igual horra aurren erasoan haitu zanen pelota pare bat galdu dituzula, baina orokorren berriz oso sendo. Bai, bueno, nik uste dute nire lana hori zala, ez, alekta gutxien faiatzia, eta gero gaur batez be atzian Maite basekin oso ondo ibiliko zala, eta
Andrea begixe esan aurrean oso ondo ibili da, eta hori alikta gutxien faiau, eta alzanean tanto itxeak, saiatu bintzen. Pena izan da horre oso ongi partidu oso berdinduta zinen partidue, Andrea pixkoat hor eskuin belaunen mine hartu dola, eta hortik pixkoat, pixka baldintzatu diola partidu hori, zuek horren jakitun oso ongi jokatu zu hor aurren asko mugituz pilota, ezakit hortaz konturatu zaten, nola bizitu izan duzuen hori? Oso horra izan da, pilotaka unizman diogu, eta azkenean puntua lortu dugu. Oain zuen lanak earkin da, final handi horren beide, beste taldeen oainik gauzek irekita daude, eta nola ikuste duzue final handi hori? Nik uste dute partidanak bestela saia izango gala, ez dakiu zeinen kontran, baina bakitxe zeinen kontra saia izango gala, eta irabazteko lan honak inbiko ditugula. Osongi bikote gozatu gaurko eunez eta zorionak. Mira eskera unit. Bikote gaurkoan ez da posible izan, egie da bikote gorrik partidu handi jokatu dula, hasita buka modu honen baina oso lotxagabe, eta batez ere Leire Oskozek asko asmatu dula, ¿ez? Sí, eso ha sido, ¿no? Al final, sabíamos que había que pelear y la verdad que ellas, no han fallado alguna pelota Leire Galeano, Leire, la otra Oscoz, también, pero muy pocos, ¿no? Pocos fallos, a nosotras nos costaba también el buscar ese hueco. Y luego han acertado en los piques, las esquinas y tantos que nos han pillado ellas bien, ahí no hay nada que hacer y se han ido esos tantos, esa poca diferencia, pena, pero a poquito nos hemos quedado, pero se lo han llevado ellas. Andrea, hasieran oso ongi defentsa lanetan ikuste gero hor zabalen hartu duzun golpe horrek eragin dizula, eta ordutik partidu erditik aurrera minez eta etzala oso haitu partiduntzeak. Sí, he empezado defendiendo mucho y en una jugada en el ancho me he hecho daño en la rodilla y he ido todo el partido arrastrando porque cada vez podían dar menos y claro, en las jugadas esas que se las he ido todas y no podía correr. Hori da, ez pena izan da, ze naiz eta beraiek erasoan oso ongi aritu zuek eusten zinuen defentsa lan hortan, baina egie da bukaerako lesio horrekin eragina izan dula eta ezin izan duzuela garaipena lortu, eta zoritxarrez txapelketatik kanpo gelditu zatela. Sí, eso es lo peor, ¿no? Porque al final, en esa pelea hubiéramos estado ahí, Andrea no tiene ningún problema, pero luego ya iba difícil, ¿no? Cada vez que le abrían al ancho le costaba muchísimo el volver, el ir para atrás, con la rodilla no podía y ahí nos ha costado también un poco y yo querer hacerle, pero no, han acertado ellas más. Pena en que nos quedamos fuera de la txapelketa, que estábamos con ilusión, pero unas tienen que pasar y otras quedarnos. Txapelketatik kanpo baina gero egun polit bat bizitzeko aukera hortxe Labriten, bosten, jokatuko den jaialdi berezi hortan, orduan gozatzeko egune izango da, eta aukera duzu hor partidu matiteko. Sí, ahí estaremos el día 5 para disfrutar y dar la mejor imagen posible. Rekuperatu bikote urdine eta batez Andrea Belaun hori eta bizkor bueltatzen za. El día 5 a darlo todo, ahí estaremos. Eskerrik asko. Naroa, nik uste gozatu hartu dula, ez? Pilota partidu oso politia ikusi dula esango nuke. Oso ongi ibili dielako lau pilotarik eta pena bukaeran Andreak Belaunen hartu duen min hori, ez? Hori da, komendatu duguna partido arrunt politia, pilota bizi biltzen zuten, pilotarik erasokor, defentsa lan ona erakutsiz, eta zuk samezela pena zan da bukaera hortan baldintzatu dulako hori partidua. Sendotasun hortan Andreak defentsan erakusten duen edo erakutsi hori duen sendotasun hori bukaeran ez da izan, ez? Hankageldin joan behar izan dulako pilota, eta hor tanto pare bat behintzat oso erreskan indo bikote gorrik. Eta lehen finalistak badauzkeu, ez? Uste baino lehen, uste ginen, hor betiko lehia horrek bukaera arte irango dira, baina guaingoan bikote gorrik merezita irabazi jo bere bi partidu, lehen finalistak izango die, eta orain betalden gertatzen denaren zain geldituko ga, eta azteko bihar, aldaketatxo batekin gatoz, irantzu barkatu, Eneritzre azken orduko
baja izango delako bihar, bueno, partidu pixkat aldatu da, baina horri izanenga Aranburu eta Ruiz de Larramendi Iturriaga eta, bueno, Nerita Zabalan kontra, eta, bueno, ireki ere partidu hoi, eta zea gertatzen den. Bai, hori da ez, hor ere bai izango nuke, bueno, gaztetasuna da, bueno, behintzat hori, bueno, hor zuk ere bai Zabala hor daukizu, zuegi estrenatu zineten txapelketan, Aranburu eta Ruiz de Larramendintzat lehenbiziko partidua zanen da, eta, bueno, ongi ekiten dioten hori txapelketari, eta partidu bat ikusten dugun eulaten. Ba, osongi, naroa plazer bat, gaur zurekin hemen komentarista lanetan aitzea, bizko rekuperatu gu kantxamarrenen behartzaitulako, hasi que ealen bailen kantxamarrun ikusten gan. Saiatuko naiz, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko pilota zalei gurekin bat iteatik, eta plazer bat duzu, bihar arratsaldeko 6-etatik aurrea, eulatetik egonenga zuzenen berrize. Bihar arte. Jo.